Rosa Zarra biktima gisa aitortua izateari usteko eskaera egin du esan sindikatuak, Ertzaintzaren barnean ordezkaritza duen bigarrenak. Euskal Poliziaren pilotakada baten ondorioz, hiltzen Zarra 1985ean, 8 egun ospitaleratuta jazo ostean. 2025ko martxoan aitortu zuen biktima gisa Eusko Jaurlaritzak eta pasaden larunbatean, hilaren 8an, oroimen plaka bat jarri zuen bere omenez Donostiako udalak. Esanek Jaurlaritzaren erabakia lotsagarria dela deritzo eta berau eta plaka ezartzea ebazpen judizial baten babesik gabe gauzatu direla. Rosa Zarraren alabak ordea, hasiera batean plazaratutako bertsio ofiziala deitoratu zuen larunbateko omenaldian. Hego Euskal Herriko erakunde publikoek plazaratu dute jada datorren azaroaren 25ean indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko egunean aurrera eramango duten kanpaina. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gizartearen inplikazioa nabarmenduko dute, ez da zure arazoa soilik gurea ere bada lelopean. Emakunde, Eudel eta 3 lurraldetako foru aldundien arteko ekimen bateratua izango da, eta Miren Elgarresta emakundeko zuzendariak gogorarazitakoaren arabera, emakumeen aurkako indarkeria ez dela indarkeria pairatzen duten emakumeen arazoa soilik gizarte osoaren baizik. Nafarroko gobernuak berriz, egunerokoan ere ezkutatzen da indarkeria ikusaraz dezagun kanpaina abiaraziko du, sotilak eta horren nabarmenak ez diren biolentziak salatzeko asmoz. Etxepare Institutuak hizkuntza gutxituek eremu frankofonoan dituzten erronkak landuko ditu datorren azaroren 19 eta 20an Parisen hizkuntza gutxituak testuinguru frankofonoan itzuli transmititu eraldatu kongresuan. 9 unibertsitatetako 20 hizlari batuko ditu biltzarrak hausnarketa hau egiteko, beti ere euskararen errealitatea abiapuntu izanik. Ekimena Sorbonne eta Sorbonne Nouvelle unibertsitateekin elkarlanean antolatu du Etxeparek. Gabon guztioi eta ongi etorri azaroaren 10ko albistegira. Memoriaren eguna ospatu da gaur eta hainbat ekitaldi egin dira terrorismoaren eta indarkeria ororen biktimak oroitzeko. Memoriaren eguna ospatzen da azaroaren 10 honetan. Zenbait ekitaldi egin dira terrorismoaren eta indarkeria ororen biktimak oroitzeko, goizean esaterako Eusko Legebiltzarrean egin dute ekitaldi instituzionala eta alderdi politikoen ordezkariek eta biktimen senideek hartu dute parte. Peio Txandiano EH Bilduren elebidunak sare sozialen bidez, memoria inklusiboa aldarrikatu du eta era berean esan du bizikidetza eta memoria ezin direla lehia politikorako esparru bihurtu. Andueza PSeko idazkari nagusiak adierazi du, beraien helburua beti izango dela biktimak gogoratzea, erreparatzea eta justizia egitea. Eusko Jaurlaritzak eta Gogorain Institutuak euren aldetik, Gasteizko Europa Jauregian burutu dute omenaldia, Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria eta Maria Jesus San Jose Justizia eta Giza Eskubidetako sailburua izan dira bertan. Aurten, biktimek bizikidetzaren eraikuntzan duten funtsezko zeregina aldarrikatu nahi izan dugu. Haiek izan baitira, beren testigantzen bidez gizarteak igaro behar duen bidearen adierazlerik onena. Bere mina, hainbeste urtetan polarizatuta, tensionatuta, izututa egon den gizarte baten islarik krudelena izan baita. Gasteizko udalak zein Arabako Foru Aldundiak ere bat egin dute ekitaldiarekin eta terrorismoaren eta indarkeriaren biktimak eduki dituzte gogoan, aintzatespen, errespetu eta bizikidetza mezua tarteko. Bilboko eta Donostiako udalek ere antolatu dituzte omenaldiak, Bilboren kasuan esaterako lehenengo aldiz ospatu dute Atalase espazioan, Lore eskaintza egin dute bertan Juan Maria Burto alkateak eta Elisabete Etxanobe Bizkaiko aldun nagusiak eta Donostian ostera udalak elkarretaratzea deitu du, udal ordezkariak bertan izan direla. Palestinar herriari elkartasuna adierazteko, Palestinarekin bat, konpromiso bat manifestua berretsi dute Euskal Herriko hainbat eragilek larunbat honetan Donostiako Miramar Jauregian egindako ekitaldian. Palestinarekin bat konpromiso bat egitasmoaren berri eman du asteburuan Gernika Palestina Herri Plataformak eta hainbat eragilek egin dute bat horrekin. Manifestuarekin bat egin duten eragileak Israel-Palestinan gauzatzen ari den genozidioaren kontra agertu dira. Horiek horrela,
3 konpromiso hartu dituzte Miramar Jauregiko ekitaldian. Batetik, Palestina babesteko elkartasun aktiboan urratsak egitea, genozidekin harremanak etetea bigarrenik, eta azkenik, nazioarteko legedia errespetatu eta aplikatzeko eskatzea. Momentu historiko honetan, asko dugu jokoan. Ez soilik herri palestinarrek, bestelako mundua eraiki nahi dugun guztiok baizik. Nazioarteko komunitateak eta legediak porrot egiten dute. Munduak autoritarismorazko bidea hartu du, eta etorkizuna guztiz ziurgabea da. Horren aurrean, nazioarteko komunitateak arautzen duen legedia aldarrikatu behar dugu justizian sinisten dugunok Palestinan gertatzen ari dena behingoz amaitu dadin eta inoiz beste inon errepika ez dadin. Ekitaldian Nur Abunan gazatarrak ere hartu du hitza eta esan du ez dutela nahi munduak negar egitea, bizitzeko eskubidea dutela gogoratzea baizik, eta horregatik daudela hemen, beraiengan penarik ez edukitzea eskatu dute, eta botereaz baliatzea sufrimentuarekin bukatzeko. Euskal selekzioaren eta Palestinaren arteko futbol partida ikusgai izango da larunbat honetan 11:00. Euskal selekzioa Palestina partida zuzenean 11:00. Egunean zehar Bilboko giroaren eta mobilizazioen jarraipena egingo dugu. Eta 8 eta 4 aurrera zuzenan eskainiko dugu partida solidarioa Naiz Irratiko esatariekin. Jarraitu zuzenean hitzordu berezi eta aldarrikatzaile hau 11:00 11.eus egunean eta Android TV aplikazioaren bidez. Bi komunitate ultraeskuindarrek Lizarraldean etxebizitzak eta beste hainbat jabetza erosten aritzeak sortu duen arduraren harira, herri antifasistak mugimendua sortu dute biztanleek. Ezinegona areagotuz doa Lizarraldean. Auzokideek ideologia fasistatzat jotzen duten eta inguruan etxebizitzak eta jabetzak erosten ari diren komunitate ultraeskuindar baten presentzia dela medio. Abartzuzako udalak erakunde horri Anderazko ikastetxe zaharraren eraikina eta lurrak saldu izanak alarmak biztu eta herritarrak mugiarazi ditu. Erantzun gisa, herri antifasistak mugimendua sortu dute. Adierazi dutenez, gure herria bestea da helburua. Pia Unio Sancti Pauli Apostoli komunitateari eta Maestro Abila Fundazioari eskualdean edatzen saiatzea leporatzen diete. Erakunde horiek dagoeneko badute egoitza bat Arginanon, eta beldur dira Anderaz ez ote den jarduera gune berri bat izango. Sekta ultrakatoliko honi aurre egiten ez bazaio, bere boterea edatu eta handitu egingo du. Gure herriak oso txikiak dira eta sekta horrek 150 pertsona inguru ditu dagoeneko, eta edatzen jarraitzen du. Ez dakigu zer egin nahi duten, baina ziurrenik eskola bat irekiko dute haien seme-alabak gainerako gazteekin harremanik ez izateko eta beraiekin praktikan jartzen duten ideologia fasista lantzeko. Pasaden ostiralean 100 lagun bildu ziren Deierriko ostatuan egoera hori salatzeko. Topaketa hasiera batean Abartzuzako udaletxe aurrean egitekoa zen, baina ez zuten udalaren erantzunik jaso. Ekitaldian manifestu bat irakurri zen, mundu osoko eskuin muturreko mugimenduen gorakada aipatuz, eta adierazi zen Lizarraldean gertatzen dena ez dela gertaera isolatu bat, fasistizazio prozesu baten zati bat baizik. Jardunaldia mahai inguru batekin amaitu zen, eta azaroaren 22ko manifestazio deialdia ere zabaldu zuten. Manifestazioa Arizalatik abiatu eta Abartzuzan amaituko da. Antolatzaileek esan dutenez, herrien elkarbizitza, askatasuna eta nortasuna defendatzeko. Asteburuan Lurrama laborantza herrikoiaren azoka ospatu da Biarritzen. Euskal Herriko laborantzaren egoera jorratzeko parada izan da. 100 herritar igaro dira bertatik, eta urtengo berezitasun bat izan da ez dela ez behirik, ez hegaztirik izan, hegazti gripea eta dermatosiaren gaitza dela eta. 11ak bertan egotuko aukera izan du. Ikus dezagun. Lurramaren 20. edizioa ospatzen ari dira Biarritzen, asteburu osoan zehar jendetza batu da laborantza herrikoiaren alde eta 11 telebista ere bertan izan da. Euskal Herriko Laborantza Ganbarak aurten bihar ere laborari lelopean antolatu du 20. Lurrama, tokiko laborantza herrikoi eta solidarioa biziarazteko eta sustatzeko. Izan ere laborantzan beste arlotan bezala gazteak izatea ezinbestekoa dinamika aurrera eramateko eta geroa segurtatzeko.
Ostiraletik igandera 100 herritar igaro dira Irati erakustazokatik jaiaz gozatzera, mahai inguruetan parte hartzera, egun pasa, baserritarrek euren postuak atondo dituzte euren ekoizpen onenekin eta erosleek Euskal Herriko produktu asko ezagutzeko eta erosteko aukera izan dute. Asteburuko hitzaldietan hainbat gai jorratu dituzte. Lurraren eskuratzea, laborantza mundukoak ez direnen instalazioak, formazioa, kalitatezko markak, burujabetza. 20. edizio hau behar bezala ospatzeko Euskal Herria argitara ematea erabaki dute. Bere aberastasun eta aniztasunean, bidasoaren bi aldeetan, edozein muga gaindituz. Lurraman sustatzen den eredua laborantza herrikoia da, laborari eta etxalde ugarirekin. Horrelako ereduan naturarekin harremana atxiki nahi da, etxalde txikiak mantendu, baita kalitatezko ekoizpenak eginez bizitzeko aukera izan ere. Lurramak ez du bat egiten eredu industrialarekin. Produktibismoa helburu duten etxalde handiek makineria asko baliatzez gain, kimika erabiltzen dute lurretan eta gainera laborari kopuru txiki batek lur asko eskuratzen ditu. Testuinguru horretan Lurramak baserritarrak hiritarrekin batzen ditu, horiei gogorarazteko natura eta gizakiaren errespetuan biztanleak hazten dituen laborantzarentzat Euskal Herritarrek duten atxikimendua. Nekazariek baserri munduan hainbat funtzio betetzen baitituzte eta herri aktibo baten seinale dira. Astelehen honetatik aurrera, debekatuta dago Araban etxeko hegaztiak aire zabalean haztea. Neurria oraingoz ez da Bizkaira eta Gipuzkoara zabalduko. Astelehen honetatik aurrera debekatuta egongo da Araban etxeko hegaztiak aire librean haztea. Bizkaian eta Gipuzkoan berriz baimenduta jarraituko du. Espainiako Nekazaritza Ministerioak hartu du erabakia, azken asteetan antzemandako kutsatze kopuruak gora egin baitu Europa osoan. Gauzak horrela arrisku bereziko eremu hoietan arau berri batzuk indarrean sartuko dira. Arabako udalerriak besteak beste Arrazua Arrundia, Barrundia, Burgelu, Legutio, Gasteiz eta Zigoitia dira. Debekatuta dago beraz etxeko hegaztiak aire zabalean haztea. Hala ere, neurria betetzea ezinezkoa denean administrazioak baimen emateko aukera izango du. Gainera, astelehen honetatik aurrera, etxeko hegaztiak une oro instalazioen barruan edo babesleku batean elikatu beharko dira, eta hoientzat prestatutako hurbiltegiak behar bezala babestuta egon beharko dira hegazti basatien sarbidea saihesteko. Era berean, aire zabalean egindako azoketan eta erakusketetan debekatuta egongo da etxeko hegaztien presentzia. Ildo horretan, asteburu honetan kanpezun ospatu den San Martin azokan ez da abererik izan. Naiz eta aurreko urteetan merkatuko protagonistak animaliak izan diren, aurten Eusko Jaurlaritzak eta Foru Aldundiek hartutako neurrien ondorioz ez da abereen erakusketarik egin. Prebentzio neurri honen helburua dermatosi nodular kutsakorra ez edatzea da. Agindua printzipioz azaroaren 30 arte indarrean egongo dela jakinarazi dute. Dagoeneko ezagun dira 2026ko Arabako bertsolari txapelketako parte hartzaileak. Asteburuan jokatu dira sailkapenerako azken saioak. Bizkaian, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian ere aurrera doaz txapelketak. Dagoeneko ezagunak dira 2026ko Arabako bertsolari txapelketan kantuan arituko direnak. Asteburu honetan jokatu dira sailkapen faseko azken 3 saioak, Ozaetan, Bernedon eta Gasteizen. Hoietan Unai Andak, Elizalduak eta Ekaitz Samaniegok irabazi dute, eta horren bestez finalerako sailkatu dira. Momentuz ez dute zehaztu txapelketan noiz hasiko den ezta faseen inguruko xehetasunak ere. Bizkaiko bertsolari txapelketan berriz final aurrekoetako lehen fasearen azken saioa jokatu da igande honetan, eta bertan Sabat Gaietebeitia nagusitu da. Hortaz, zehaztuta dago jada zein bertsolarik kantatuko duten bigarren bueltan. Hurrengo fasea azaroaren 15ean hasiko da, Bermeon. Bestalde, larunbat honetan ere Leitzako kiroldegian Nafarroako bertsolari txapelketako bigarren final aurrekoa ospatu da. Saioa Julio Sotok irabazi du eta beraz finalerako txartela eskuratu du. Hurrengo saioa azaroaren 16ean izango da Tafaian. Zuberoa, Lapurdi eta Nafarroa behereko bertsolari txapelketa ere martxan da. Larunbat honetan jokatu da lehen saioa eta Maiane Txoperenak irabazi du. Hurrengoa azaroaren 15ean izango da eta orotara 10 saio izango ditu lehiak. Finala Donibane Loizunen ospatuko da.
Orain, eguneko elkarrezketaren zati bat izango duzu ikusgai. Gure lankide Xabi Alok, Tom Lizarazu bulego taldeko abeslariari eginikoarena. Musika izango dugu izpide ondorengo minutuetan, izan ere bulego taldeak etenaldia iragarrita duelako 2026-rako, etenaldia eta buelta ere bai, 2027ko martxorako, Tom Lizarazu ongitorri amaikara berriro. Kaixo, mila esker. Zer moduz? Ondo, oso gustora hemen zuekin egoteagatik. 2027ko martxoaren 6an okerez banabil, buelta, etenaldiaren ostean. Hori da, halaxe buelta izango da Miribilan, Bilbao Arenan, hemen Bizkaian. Eta, oso gustora gaude, egia esan, ja ari gara oraindik dastatzen ez, azken kontzertu hauetako sentsazioak eta, baina burua jarrita dukago hor 2027ko horretan. Asko falta da oraindik, zeo zera aurreratzeko moduan edo, pistaren bat edo? Egia esan, ez, eta zintzotasunetik diot, ze gure helburua da 2026 urtean, sorkuntzara bakarrik bideratzea, gure energia guztia, beraz, sorkuntza horri nahi diogu jaiotzen utzi, nahi duen moduan, eta sorkuntza horren emaitza izango da 2027ko martxoan emango duen kontzertu hori ez. Beraz, ez dakit nora emango baituen sorkuntzak, nora emango baituen sorkuntzaren bideo honek, baina ez dugu nahi oraindik ezertara itxiz, nik uste dut, utzi behar zaiola jaio behar duen moduan. Joango zarete, imaginatzen dute pistaren baten denborak aurrera inala. Dena den, geldialdia 2026-rako, oholtzetan bakarreko okerez banabil, kantuak eta sortuko dituzuelako. Bai, hori da, azkenean geldialdiaren guzti hau dator gehien bat nahi batetik ez, eta gogo batetik. Ja, badaramagu zenbait denbora, genuela gogoa, gelditzeko sorkuntzari urtebete oso bat eskaini ahal izateko. Bizi guztia daramagu sorkuntza paraleloan egiten beti ez. Gazteagoak ginenean egoten ginen sortzen eta ikasketak uztartzen, ondoren sorkuntza eta lanak uztartzen, orain bulegoren azken urte hauetan sorkuntza eta nazioarteko birak, Euskal Herriko birak, disko grabaketak uztartzen egon gara, eta bagenuen nolabait gogoa ikusteko ea zer gertatzen zen urtebete sorkuntzari esklusiboki eskaintzen bagenion, ez? Eta, egin ditugu egin beharreko aldaketa guztia gure planinean, dena gelditu ahal izateko, eszenatokietatik urrundu ahal izateko eta sorkuntza horri toki eman ahal izateko. Hala ere, salbuespen batekin, ez dakit prometan edo esaten duzuen, baina Oasis taldeak itzuleran edo gure inguruan kontzertu horren ematen badu. Hori da. Hori da asterisko txiki bat, ez? Badagoena kontratuan, katxondean esaten dugu, baina hitz egin genuen horren inguruan, ez? Bilerat izan genuen Josearekin, gure managerrarekin, dela beste taldekideat bezala, berarekin pilo bat egoten gara, eta bere iritzia, gutariko beste dozein iritzia bezain garrantzitsua guretzat. Eta esan genion, gelditu nahi genuela, eta urtebete bat egon nahi genuela kontzerturik eskaini gabe. Esan dugu, urtebete denbora asko da, ez? Eta lan asko egin dugu, orain gauden tokira heltzeko, eta ze egingo dugu jaialdi handi batetik edo kontzertu interesgarri batetik deitzen badidate, ez, denei ez esan behar diogu, eta izan behar dugu zintzoak, eta gainera esan behira, ez Euskal Herrian, ez Atzerrian, ez inon, ez dugu kontzerturik eskainiko, eta benetan nahi dugulako sorkuntza horri denbora eskaini, ez? Eta kalitatezko denbora eskaini. Eta esan dugu, baina ez dago inungo zera, da esan behira, Oasis etortzen bada, eta esaten badigu nahi duela bai ala bai bulego izatea bere teloneroak edo, gu Oasis oso musikazaleak gara eta Oasis oso fanak gara eta enteratu ginenean bueltatu hartzutela, esan behira. Exzepzio bakarra kontratuan izango da, Oasis bueltatzen bada eta nahi badu gu egotea telonero bezala, joko du 2026an Oasisen telonero bezala. Momentuz ez digute deitu, baina hemendik deialdia. Aukera zabalik orduan. Tom, etenaldia dator, mandako azken bi kontzertuen ostean Euskaldunan, zelan joan dira? Hiru izan dira Euskaldunak jauregian eman ditugunak, eta oso politak izan dira, ez? Nik uste dut oso unkigarriak izan direla, faktore askorengatik, alde batetik Euskaldunak jauregia, bada toki garrantzitsu bat, guk ere ikusi izan ditugu kontzertu piloa bertan, eta bagenuen nolabait gogoa hor kontzertu bat eskaintzeko, gero publikoaren harrera hasieratik sekulakoa izan da, ez? Guk espero genuen agian bat salduko zela, baina 2 bete dira eta 3. bat ateratzea erabaki genuen eta 3 bete dira guztira, ez? Eta
hasieratik sentitu dugu jendeak ere nahi zuela, ez, gure ondoan egon aro amaiera honetan, eta ero ze esan, azkenengo kontzertuak izanik, emozio kutsu bat izan dute sekulakoa. Gu ere saiatu gara zerbait berezia egiten, ze genekien luzez estenatokietatik urrundu behar genuela, eta nahi genuen zerbait desberdina eskaini, ez eskaini plazetan eskaini egun kontzertu berdina, horregatik etorri dira gurekin soka laukote bat, eta Bilbo Korala egon dira abesti batzuk gurekin jotzen Euskalduna Jauregian. Tokia proposa iruditzen zitzaigun ere horrelako zerbait egiteko, ez, horrelako formatu batean, ze behar bada plaza baten igual ezin genuen horrelako zerbait egin, eta jendearen erantzuna sekulakoa izan da, ez. Nik uste dut 2026 honetarako energia pilo bat jaso dugula berriz estenatokietara itzuli aurretik pila kargatuta egoteko. Euskaldun Jauregien aipatu dugu, ez duzu hautatu makro jaialdi, makro kontzertu formatu hori, ze iritziteko zu? Azken hilabeteetan ikusten ari garen fenomen horretan. Nik uste dut gauzak aldatzen ari direla, ez? Eta aldaketak gure azkenengo diskoan, aldatu horretik izena duen diskoan esaten dugu, ez? Aldaketak bizitzaren parte direla eta ezin dugula haien kontra joan, ez? Onartu behar ditugula, batzutan gustokoak izango dira, bestetan ez hain gustokoak. Niri iruditzen zait gauzak aldatzen ari direla asko, ez? Eta nik ere baditut nola daiteko kontraesanak aldaketa horiekin. Alde batetik gustatzen zaizkit, ekitaldi handiak ere, publiko bezala eta musikero bezala ari naiz hitz egiten, Gustatzen zait ikustea, Zetakek bete duela San Mames, ETSek bete duela Bek, Izaro egon dela Beken, eta gauza guztiak gustatzen zaizkit. Era berean ere asko gustatzen zaizkit, ez? Gaztetxetako kontzertuak eta gertutasun hori iruditzen zait kontzertu handi horietan galtzen dela nolabait. Nik uste dut dena dauzkatela beraien gauza onak eta gauza txarrak, eta ikusiko dugu etorkizunak zer dakarren, ez? Gu momentuan ari gara saiatzen, 2026 urte honen, geldialdi honen arrazoietako bat ere bazen, ez? Pixkat bizigaren aro, antxietatez betetako aro bat, momentuan egon behar duzu toki guztietan, bestela badirudi galdu egingo zarela, ez? Ahaztura batean, eta nahi genuen nolabait horren, beste norabide bat probatu eta gure izaeraren parte da, ez? Hasieratik saiatu gara izaten talde, desberdin bat, gauzak desberdin egitea gustatu izan zaigu. Hasieran derrigorrez, ez? Hasi eta segituan pandemia heldu zitzaigun eta ez genuen besterik izan gauzak desberdin egitea baina gero gure nortasunaren parte bihurtu, ez? Eta kasu honetan ere hala egin dugu, ez? 2026 urtean egin genezake kontzertu, beste kontzertu bat edo kontzertu handi bat edo planteatu eta esan dugu begira. Urte guztia geldituko gara eta ikusiko dugu kanpotik panorama guztia, jarraituko dugu kontzertuak ikusten, baina publiko bezala. 5 urte gelditu barik eman dituzuelako, ze valorazio egiten dut taldeak 5 urte hauena? Ze puntutan utzi duzu bulego taldea? Oso ona, ez? Puntu oso gozo batean utzi dugula iruditzen zait. Nik beti esaten dut, ez? Privilegiatu hutsak sentitzen gara bulegorekin bizitzen ari garen guztiagatik. Beti amestu izan dugu, ez? Talde bat izan eta publikoarekin konektatu eta kontzertuak eman eta gozatu, eta nik uste dut bulegorekin bizitzen ari garela, ez? Lehen pausotik, pixkanaka handitzen joan den talde bat da, eta izan dugu aukera herrialde pilo batetan egoteko, egon gara urrutira joan gabe Estatu Batuetan eta Londresen, egon gara Japonen ere, Finlandian ere, Euskal Herrian ere, San Ferminetan jo dugu txupinazo egunean, jazaldian egon gara urten, Gasteizko plazan ere txupinazo egunean, eta badira gauza ezoikoak, ez? Baina era berean, gure egunerokotasunean gertatzen ari direnak, beraz, nik uste dut eskerronez bizitzea tokatzen zaigula guzti hau, ala saiatzen ari gara, ze badakigu, publikoak eman digula guzti hau, gure jarraitzaileek eta bulegoren inguruan sortzen arien komunitate horrek ematen digun aukera bat dela, oso eskertuta daude jende guztiari, eta era berean, saiatzen ari gara disfrutatzen pauso bakoitza, ez? Batzutan bagaude hor gurpil baten barruan sartuta, ez? Presaka, bideoklipak grabatzen, kantuak konposatzen, kontzertuak eskaintzen, birak prestatzen, eta batzutan, joera badugu, ez? Gurpil horretan sartu eta ez baloratzeko benetan gertatzen arien guzti hau, ez? Eta oso ederra izaten ari da. 2019ko asmo hori beteta orduan? 2019ko asmoa... Taldeko sorreraren asmoa beteta? Bai, dudari gabe eta gaindituta. Nik uste dut bulegon gertatzen ari zaigu eta sarritan gertatu zaigu, gure espektatibak jartzen ditugu guk ahal bezain altu, baina gero publikoaren erantzunak edo jarraitzaileen erantzunak gainditu egiten dituzte, ez? Oraintxe aipatu dut, Euskalduna Jauregian
espero genuen agian bat beteko zela, eta bigarren bat, genuen prest, betetzen bada lehenengoa, bigarrengo batekin irtengo gara, baina hirugarrena ez genuen espero, eta kostatu zitzaigun, euskistikoki ere, Euskalduna Jauregia bezalako areto batean, batean, hirugarren data bat lortu genezake, eta horregon ginen, pixkat enkajea egiten, ea noiz izan altzen, eta alde hortatik, beste bainez, eskerroneko hitzak besterik ez dauzkagu, ondoan dugun jendearentzako. Eta Tom, etenaldira zoazte, Zazpikale abestia argitaratu berri ere, zer kontatu nahi izan duzu beste horretan? Zazpikale izan da, azkenaldian, eran naturalenean jaio den abestia, ez? Nolabait, ari ginen bizitzen azkenengo bira honetan, 2025 honetan, olako nostalgia kutsu bat, kontzertu bakoitza bat zen, gozatzeko gauza bat, aipatu ditutez, kontzertu oso berezia jo ditu gaurten, baina era berean, kontzertu bakoitza ere izan da pauso bat geldialdira gerturatu gaituena, eta genekien azkenak izaten ari zirela, ez? Eta zegoen atzera kontu bat hor kontzertu bakoitzean, eta horrek eman digun nolabaiteko nostalgia kutsu bat, eta nahi genuen hori, abesti batean islatu, horrela irten zaigu, hortik jaio da Zazpikale abestia, eta alaxe kaleratu dugu, ez? Eta nik uste dut, entzun duenak ere nabaritu duela, ez? Nolabaiteko nostalgia kutsu hori. Aipatzen gabiltza etenaldia egingo duzkoela 2026an zehar, Durangoko azokatek joka daukagu bertan izango zarete aurten ere bai? Aurten ez gara egongo. Guk nahi duguna da, orain jo ditugun kontzertu hauek eta gero, egingo ditugu azken elkarrizketa batzuk pixkat miribilako kontu guzti hau azaltzeko, baina gero fokotik aldendu nahi dugu, ez? Lehen aipatu dut, oso gurpil baten barruan egon gara denbora luzez, eta orain nahi dugu, gure buruak zaintzeaz gain, nahi dugu sorkuntzan zentratu egunean, ez? Orduan, 2025 honetan ez gara Durangoko azokan egongo. Sorkuntza prozesu aipatu duzu, Tom, ez dakit erreferente berriak edo topatuko dituzuen bulego eraberritu edo horretarako? Bai, seguru baietz. Oso musikeroa gara, esan dudan bezala, eta gustatzen zaigu musika pilo bat entzutea, beti daude artista berriak entzuteko aukera beti daukagu, eta beti saiatzen gara, ez? Pixkat konfort zona hortatik irten eta gauza berriak entzun, eta gero konposatzerako orduan ere probatu, ez? Gauza berriak, terreno berriak, aldatu horretik gure azken diskoan nik uste dut nabaritu dela aldaketa bat erdian orainatik, ez? Eta nik uste dut etorkizunean ere aldaketak izango direla, beti egon gara irekita aldaketei. Nik esango nuke gainera bulegoren adierazgarrietako bat badela, ez? Sorkuntzarako asmo hori eta gauzak desberdin egiteko asmo hori, nahi hori eta gogo hori, eta saiatuko gara, ez? Hala ere nik uste dut etorriko den bulego, etenaldia eta gero etorriko den bulego, ez dela bulego guztiz ezberdin bat izango, ez? Azkenean motibatzen gaituena musika da, kantuak dira, popa da, eta hasieratik aldarrikatu izan dugu hori, eta nik uste dut hori mantenduko gula, ez? Esentzia hori mantenduko dela etorkizuneko bulego horretan ere. Gogoratu dezagun, 2027ko martxoaren 6an, dagoela hitzordua Bilboko Miribilan, ze izango diogu bulegoko salei urte honetan? Nik esango nuke bulegoren datozen pausoak, bulegoren pausorik ederrenak jaiotzear daudela, ez? Eta nik uste dut 2027an izango direla pauso horietako lehena, han izango dela. Tom Lizarazu, eskerrik asko. Mi esker. Maikara etorri eta animota sorte hon, etenaldian. Plazer bat, eskerrik asko. Eta izango dugu, elkarren berri, 2 urte. Seguro baietz. Barru, eskerrik asko. Mi esker. Gaurkoan, Maria Riberoren Bilau abestiarekin emango diogu amaiera albistegiari. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela, informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Aldatzen saiatzen ari